Norbaitek nahi baldin badu galderak zuzenean berei galdetzea? Vale, zona. Xabierri, edo Piliri, nola hartzen dituzte eskolek, nola jasotzen dituzte ja lan konkretu hori egitera datozen praktiketako ikasleak? Zen, dakit, praktiketako ikasleak erabiltzen dira eskoletan askotan, edozein mozetarako, ez? Bueno, nik impresio, naiz LH-ko irakaslea, baina nire ikastolan ikusi izan dudana eta impresio daukat. Bueno, nola hartu, nik esango nuke oso ondo eta gero eta hobeto. Lehen aipatu dut gure ikasleak bi praktika saio aldi dituztela, ezta? Bigarren mailan eta hirugarren mailan. Bigarren mailan eta hemen dudan lankidea den Marian Bilbatuak eramaten du praktika horiek ia integratuta dauzkagu ikasgai batzukin. Modulo baten barruan integratuta dago. Eta hor batez dugun erretoa da, ia ber noraino gai diren gela batean sartu eta behatzaile papera hartzea, ezta? Zer da behatu behar dutena, nola behatuko zuten, eta pixkat ikerketaren lehendabiziko elementuen artean gaitasun horiek lantzen joatia, ezta? Nola behatzen da hori gela bat, zertan jartzen dudan arreta eta zertan ez. Ordan hori, bada, elementu motibatzaile bat eurentzako egin behar dute agenda, en didaktikarekin lotuta dago luze joanek, ezta? Motivazio bat hori izan dut eta bigarrena da, eurak aukeratzen duten nora nahi duten joan. Hori da guretako zailtasun bat. Ze batzuk, inkluso hezkuntza formaletik kanpoko hainbat lekutara doiaz. Esate baterako, kartzelatan formazioa bera zeratzen, edo ingurumen eskola batean teknikari bezala zeratzen, edo haurtzaindegi batean, edo ludoteka batean, en fin, hainbat zera, orduan, hori da lehendabiziko praktikaldia. Eta bigarrena nik uste dut askoz ere motibagarriagoa dela, naiz eta batzuk zailtasunak izan irudikatzeko, ze guk ez diegu ezer ematen. Arazoen katalogoa da eurak duten elementu bakarra, gu gandik jasotzen duten elementu bakarra proiektua irudikatzen joateko. Orduan, gure lehendabiziko, bueno, ez dizuet azaldu zehatz-mehatz hor atzeti dagoen prozesu bat, espezialitate bakoitzean gauz, koordinatzaile batzuk, koordinatzaile hoiekin hainbat saio izaten ditugu, prozesua guztia azaltzen joateko, euren interesak arazoen katalogo horretan integratzen joateko. Eta bestaldetik, erakutzen dizkigu baita, iazko ikasturteko, inigo non dagoen, aurreko ikasturteko ikasle batzuen esperientziak ere, ezta? Proiektuaren barruan sartzen joateko. Eta, bueno, nik esango nuke, joaten diela ikastetxera beste modu batean, ja ez da lehen bezala. Aber, nora eramaten nauten, eta ez dakixei, ez da ze tutore izango duten, eta zer ez nik uste hor asko hobetu dugula, ezagutza mailan, ezta? Eta aktitude mailan be baita. Bueno, hori da nire iritzia. Bueno, ni galdera batzu ditut, bai Nestorrentzat eta bai Pilirentzat. Bueno, lehenengo asko gustatu zait bion esposizioa, bueno. Lehenengo gauza, metodologia aldaketa zain Nestorrian, ECTS sistema martxan jarri dizue jadanik, edo nola dago asunto hori. Egingo ezkizute lau edo horrela eta gero erantzuten diatu. Bigarrena, esaki jakingo duzu, baina, bueno, baldak izo gaur egun Mondragon Unibertsitatean zenbat titulazioetan dagoen sistema hau martxan. Beste bat, bueno, ze prozedura erabiliko duzu ikasle asko dituzuen eskoletan sistema hau martxan jartzeko, 50 ikasletik gora oso zailana horrelako metodologia bat martxan jartzea. Eta gero, bueno, suposatzen dut, ekipo dozente gisa funtzionatzen duzuela, ikasgune honetan ere aipatu duten moduan, asko gustatu zait ere hori. Irakaslegoak nola hartu du filosofia aldaketa hori. Eta, bueno, azkenekoa, ebaluatzen ari zarete Mendeberri proiektua, hor bar? Bai, ia goratzen, entzuten da?
Zari bat da. Ia goratzen duten galdera, ez da? Bat lehena ez tezu ECTS-i buruz. ECTS-i dagokionez, ez da entzuten, ez da? Igual itzalin behar da? Hau kendu. No. Bueno, bai, ECTS-i dagokionez, jadanik pasatu gara sistema horretara. Orduen, irakasle bakoitzak egin behar izan dagoena da ikusi bere ikasgaian aurre estimazio bat egin ikusteko ikasleak zenbat tardatzen dagoen, osea, zenbat denbora pasatzen dagoen klasia, hori samurrena da, ez da, baina gero zenbat denbora pasatzen dagoen klasetik kanpo. Orduan, hor nolabait baduzkagu golako dokumentu batzuk eta egin duguna da apur bat jadanik atzerdu. Egin duguna da lehenengoko bertsio bat, orduan dokumentu horietan ja jarri dugu, egin dugu estimazio bat, zenbat uste dugun beharko dugula eskolatik kanpo. Eta baita proiektuarekin bestein beste. Egin duguna da ikusi, apur bat aurreko esperientziarekin zenbat denbora beharko laukien. Orduan, gure planteamentua da, prozesu hori urtetik urtera errepikatu eta ajustatu askoen, ez da? Ez dakit honekin. Gero, bigarren galdera bat, zatik, buruz oroitzen nahi zen, izan da, ez dakit, igual, goratu arazi alduztezu? Edapena, bai. Edapena dagokionez, unibertsitate mailan, ikusi duzue UESin gauzatuta dauketela eta gure eskolari dagokionez titulazio guztietan. Faltako litzateke lehen aipatu duten bezala mekanika eta hori momentu horretan diseinatzen ari gara eta gero baita faltako litzatekena da lehenengoko urtea. Hori ingenieritzari dagokionez. Bi horiek zergatik hartu dugu denbora, lehen aipatu duten arrazoiatik. Ikasle kopurua handia da. Gure kasuan mekanikak baduka ikaslien gutxi gora bera ez dakit erdia ez dan, eta lehenengoko mailan behi ikasle kopurua oso handia da. Orduan, nolabait hor gure izan dugu urtebeteko epia hartzea, berdiseinu bat egin ahal izateko. Talde handiei dagokionez, egiten duguna da nolabait metodologia hau martxan jarraitu ahal izateko, 30 ikasletik gorako taldeak zatitu egiten ditugu bitan. Eta hartara, egiten duguna da baliabideen bidez, nolabait konpondu zailtasun hori. Beste galdera bat... Bai, irakaslegoaren aldetik, hor eduki dugu batzukin zailtasunak metodologia honetan sartzeko, eta nolabait eszeptikoenak zirenak momentu honetan prozesuan sartu indira. Eta batez ere da ikusi dauelako, nolan beste irakaslego dana sartu den prozesu honetan, hainbeste entzun daue horri buruz hitz egiten eta halako planteamentu nire ustez ez dakit nola esan zaratatzua dan, entzutetsua dan, hoiek jadanik sartu diaz prozesu horretan. Dana dela zailtasun astogu somatu hoiekin, zatik gutxiengo batzuk dira eta gainera prozesura sartu diaz. Naiz eta baten batzuk erabaki dauen sartzea guztiz, baina oso gutxi diaz. Nolabait, oin kontua da, hortan siniste dugun horrekin eta pixka bat lehen aipatu dozuenarekin lotuta guk pedagogia maila ez daukagu, ez dakit ez gara pedagogoak, ez da? Orduan hor benetan buelta bat emateko, ez dakit nola esan, ondo ulertu behar da atzetik zer gertatzen ari dan. Lehen Torbenek aipatu dau, lehen justo hitzaldiaren aurretik esan dutzat, uste dut, ulertu dutela Kolben ziklo hori, lehen danoi azaldu dutzuen Kolben ziklo hori, ez da? Nik uste dut, nolabait funtzetako bat bertan dauela, eta orduan, nolabait gure planteamentua pasatu behar da, irakasle tradizional horretatik, hau da, teoriatik, eta praktikara eramaten duen irakasle horretatik ia alderantzizko bidea egitea, ez da?
komila artean, eta da, praktikatik nolan eraman ikaslea teorizatze horretara, eta nolabait gero baita praktika orduen. Hori benetan ulertzeko, ez dut uste kontzeptu oso osamurra danik, eta pedagogia horretan sakondu beharra dago. Hori ulertu alizateko eta ikusteko nun dauzen prozesu honen klabeak. Eta ebaluaketari dagokionez, urten diaz gure lehenengoko ikasleak lan mundura. Eta hori edia elektronikan lehenengoko esperientzia nauen ikasle hauek. Orain arte ez dugu ebaluazio nola seriorik egin, hau da, ez dugu nolabait lehen erabili ginun inkestak egiteko, hau da, gure ikasleen egoera lehen sana ebaluatzeko oraindik ez dugu pasatu. Zergatik izatik, ulertzen dugu, oraindik ikasle horiek behar dutela izan edo eduki enpresa mailan halako esperientzia bat, eta oraingoz, esperientzia hori, lehenengoko urteak ontsa egiten dabiz. Orduan, espero duguna da, ez dakit, datorren urtean edo hurrengokoan, nik uste, segurezki datorren urtean izango dela, barriro egin diagnostiko bat, eta ikusi, lehen neurtu nituen nolabait parametro horiek gaur egun zertan dian, ezta? Orduan, neurketa esplizitorik ez dugu egin. Naiz eta noski somatzen dan beste perfil bat lantzen ari garela, ezta? Lehen galdetu duzu ere, nola prestatzen ditugu ikasleak ere, ezta? Sistema horretan aritzeko. Eta hortan gu daukogu hasierako moduloa, 3 astetakoa, joan gare, izan dugu bilakaera bat, hasieran hasi ginen astebete batekin, pentsatu genuen ezala nahikoa, gero 2ekin, 3ekin. Hortan, hasieran etortzen direnean, egoten die prestatzen 3 astetan, 5 tutorekin. Eta hortan, egin duguna da, eurak aurkitzen duen arazo hori, hain zuzen arazoa bihurtu. Hau da, sortu ditugu arazoak, arazoiek aurreitzeko. Ze gertatzen da sistema tradizionalean, ze gertatzen da horrelako sistema baten, eta zenolako arazoak sortzen dira. Hortan, arazoa bihurtu dugu. Gero, alde batetik, hor lantzen ditugu, gure sistema horretan, PBL sistema horretan, lehendabiziko urtean, taldean, dauz rolak nola bezateko, ez? Eta hortan, jasotzen dute prestakuntza, eura, adibidez, dinamizatu. Nola dinamizatu, eura dinamizatzen dute taldea. Eta talde hori gainera, rolak horiek, gero daukote idazkari bat. Eta hori da, rotatiboa da. Hortan, jasotzen dute formazioa horretarako. Baina, bereziki da, bizi, hasieratik. Ze, konturatu ginen hasieran, horlan hitzaldiak eta ez direla oso eraginkorrak, ez? Eta gero oso garrantzituak gure sistema, jarri dugun sistema horretan, daukugu bai, segimento saioak. Eta hortan, uste dut, iaia astero, ero 2 astian behin, tutore horrekin, dauz espazio batzuk, hain zuzen ikaste irakaste prozesuari buruz hausnarketa egiteko. Ikasten ari naizen, ez, zergaiti, gertatzen dan, konpromisoak hartu tutorearekin, eta hori, jarraipen saioie daukogu integratuta sisteman, baina baita ere hasieran. Bai. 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 Irakasleen artean esaten duzu? Hombre, hizkuntza komuna, gure historia da, hasi ginen, hainbat persona, izan da instituzionala, eta nola esan, hasi ginen, hausnarketa egiten 45 persona MU mailan, eta hortan antolaketa izan da oso interesgarria, nire ustez, ondoren proiektuaren arrakastarako, bai?
Eta gero horiek horietako personak garatzen zituzten proiektua aldi berean fakultate bakoitzean. Eta joan gare, 6 urtetan, joan gare, pizkanaka, pertsonak implikatzen. Gero gu sortu ditugu gestiorako, kudeaketarako, hezkuntza proiektua kudeatzeko talde berriak. Adibidez bat eta oso garrantzitsua dana, da tutore mintegia. Eta hortan ze gertatzen da, lehen esan duzu ea ebalatzen dugun, lotu behar dut horrekin, ea ebalatzen dugun proiektua. Bai, gu hasieratik ebalatzen dugu proiektua. Hortan, daukogu dagoneko adierazle batzuk. Bueno, hor, suerte daukogu gure fakultatean dauela hezkuntza zientzien institutoa. Eta nire ikuspuntutik eta personala da horrek garraiatu egin du proiektua, oso garrantzitsua da. Hortan, ze gertatzen da? Modulo bat, adibidez, moduloen iraupena da, 6 astekoa, 5 astekoa, 6 astekoa, 7 astekoa. Hortan, moduloa bukatzen denean, hor implikatuta egon dien tutoreak, txosten bat prestatzen dute. Eta hortan, txosten hori sistematizatuta dago. Hortan, txosten horrekin biltzen gara proiektuan gauden tutore guztiak. Hori urtean zehar egiten dugu, uste dute, 5 aldiz, 5 aldiz, tutore mintegia, 5 aldiz gutxi gora bera. Hainbat urtetan, zu azkenian soiez sortzen hizkuntza komuna ere. Hortan, arazoa komuna dira, hezkuntzari proiektuare hausnarketa egiten duzu. Eta gero, horretaz aparte, sortu genuen talde bat, esitik, institutotik sortu genuen talde bat, mete dala eta Mendeberri ebaluazio taldea, eta hor ebalatzen dugu, adibidez, ebalatzen dugu, tutorearen, adibidez, tutorearen rola, nola betetzen duen, ikasleek ebalatzen dute, tutorea, baita ere materiala egokia den ero ez, helburuak lortzeko, dokumentazioa, arazoak ondo definituta dauden ero ez, eta hortan, klaro, pizkana, hainbat urtetan hori konpartitzen etengabe, Ni bakarrik gauza gehitu, ez da? Nik ustot, momentu honetan ez dagoela inungo sistemarik, ebaluazio sistemarik balidatuko duena guk egiten ari garen prozesu hau, bestea baino hobeagoa denik. Nik ustot, momentu honetan ez dago, ez da? Guk ezagutu ditugu Maastrichteko esperientziak, eta nik ustot hor interesgarria izango zala horrelako formulazio bat egitea, ezta? Hau da, administrazio mailan behar bada plantatuek ezin izan daiteken froga objektibo bat, konparatzeko modu batean edo bestian formatutako ikaslek, ia ber zer nolako gaitasun maila lortzen duten. Hori egun ez dago. Guk egiten dugu horrelako autoebaluazio bat. Eta autoebaluazio horren barruan egin dugu azken 3 urte hauetan ninmeteko partaide bezala, modulo bakoitzean proposatutako helburuak eta lantzen ari garen konpetentzia horiek ze puntutan lantzen ari garen edo ez. Eta hor geratu gara, ezta? Diskursoari dagokionez, nik uste dut ondiok ere eztabaidatzen ari gara, ezta? Zazpi zeharkako konpetentzia horiek definituta dauzkagu mailaka gainera, ez? Eta nik uste dut espezifikazio on batzukin. Gertaketan dena da, eta arazoa da, zeharkako kompetentzia horiek modu sistematikoan lantzeko zein da bide egokiena. Eta hor, zalantza asko dauz. Eskerrik asko, Xabi. Solasaldiakin bukatzeko uste dut galdera bat falta jakula dan hori zuzentzeko ikasle taldeari, ez? Eta honetaz, zer diote guzti honetaz ikasleek, ez? Eta honekin solasaldia itxi. Bueno, eguerdian, bestetan iten unai konparauta, diferenti da hori iten ikasketa maia. Lehen hori iten ikasi iten aprobatzeko. Eta hori iten ikasi merzu, porque ikaste dena goza bat urrenea aprobatzeko ondoiteko aurreko jai merzu. Da hori duen mazun olazuz. Lehena jaiteko
biharna jaiteko lehena jarri mehazu, eta hirugarrena jaiteko, lehena biharna, eta gero hirugarrena. Eta hola, segitzen zuten mogazun. Da, ez da, nahi gehiago gustatzen, porque besti ikasten duen, hoxe, aparatzen, baina oingu nintzat, gero urte duka eran, dana gizuta, ez da, ni nahi bat, hola, gozaitea. Jarrera aldetik amintza, asko zen lotu hau sentitzen da ikaslia eskolakin berakin, zeba, lehen erakutsi duen bezala, 10-etik behatziko nota bat eskatzen zuen, orduan, zure intentzio bat eta jarraipen bat eman berdiozu, eta hori izatea aldeako kalteako, segun nola portate zen, Eta gero beste gauza bat patzeko, Irizarek esan duen bezala, maisu bat daola espezializauta bere gai batian. Orduan, maisu bati beste baten gai bat jartzen behazu, pixka galduta sentitzela, ez? Eta nik uste hori inberko litzakela pixka landu eta pixka zuzendu. Zeba ikustea bandika, baina orokorrean oso ondo, guztua. Maixuen alde iteko esan behar da, beraien ikuste dela, saia bite dela bintzat, eta emaitzak hobia diala, eta ni bintzat, hemen eskola dantan, etorren izinetik sentiu naiz, ez da, lotuta bezala, urteen hasieratik da emaiera, ikaskuntzakin eta eurakin bai, lotu hau eta gaina, Itza zaizu nola zuazen nahiko praktikoa dira eta egiten duzu gauza bat, gero beste bat, eta ez da beti jotetzea materialeza eta dakizu, emango du txapa ez, egiten digu batetikan bestea salto eta lotura horrekin egiten zaizu zuri amenu hau edo, eta gaina zuaz berain arteko lotura bilatzen eta ikustezu azken finean bizitzako gero hola izango ala zuekin bezun lana, eta egiten zaizu preparago. ¿Algo más? Vale, ya está. Bueno, mila esker danei. Eski, jardunaldia izteko, Jose Mari elola du gurekin, bera teknikako zuzendaria da eta berak emango du itxiera, ez? Eguardion denori, eta lehenik mila esker IMH-ko ekitaldia antolatu duten guztiei, niri posibilitatea emateko olako ekintza garrantzitsua izteko. Bestaldetik baita ere ekintza antolatu duten IMH-ko personalgoari izugarrizko arrakasta eduki duelako, ikusi bestek ez dago. Eta ikusi dugun esperientzietan ikusi dugu paradigma aldaketa bat den murgilduta gaudela. Non pasagean, pizka bat irakasten zuen irakasletik ikasten duen ikasleera. Paradigma aldaketa oso garrantzitsua da, eta uste dut hor murgildu behar dugula. Baita ere ikusi bestek ez dago ze espektatiba auki duen akto honek. Horrek nahi du ingurunean mugituta, gizartean mugituta, hezkuntzak zerbitzu bat eman behar duela. Eta zerbitzu hori egokitu behar zaiola gizartea dituen beharrei. Eta hor, badirudi, moduloetan banatutako irakaskuntzak ez dituela lortzen behar diren emaitzak, ez ditugula ateatzen ikasleak behar duten kompetentziakin, eta beste ikaskuntza mota bat sartu behar dugula. Baita esan du Josenek hasieran, eta proiektu hau, Sailburu Ordetzak bultzatzen du, teknikak bultzatzen du, Sailburu Ordetzako partaida denez, eta datorren urtean zabalduko da beste 4 ikastetxeta guneka proiektua ezarrita dutenak. Nola, IMH aparte, Usurbil, Bergara, Tolosa, Bidasoa, eta izen falta zaiten. Horiek, Bergara esan dut. Horietara zabalduko dela proiektua. Non hauetatik atena ditugu ikaskuntzak proiektu hauek nola baite landu, eredua definitu, eta guneka proiektuan eginda meslaxe, egin behar dugu proiektu bat bere metodologia eginda, egin behar dugu estruktura bat non gero
zabaldu ezakegon beste ikastetara. Nik hemen bakarrikan ingoitut diapositiba batzuk ipini, oso gutxi, pixka bat itxira emateko honi. Eta hau dena nun kokatzen dugu. Historian zehar, egon dira hainbat iraultza. Egon zen 10. gizaldian, ahozko kulturaren iraultza, gero Erdi Aroan idazlanaren inprimakia sortu zen eta horrekin etorri zen beste iraultza bat. Revoluzio industrialean irakaskuntza erabat zabaldu zen jende orori, lehen hasi zen lehen hezkuntzan, gero bigarren hezkuntzara eta gero hezkuntza unibertsitarioan sartu zen, eta gaur egun beste revoluzio baten gaude, beste iraultza baten gaude, eta da tikek o teknologi berriek ekartzen digutena. Eta nola egokitu behar dugu esperientzia hobedenak, nola egokitu behar ditugu datorren etorkizun berrira? Zer gela mota izan barko genuke hemendik 5 urtera? Eta hemendik 10 urtera? Eta hemendik 15 urtera? Pizka bat teknikan hasi gira pizka bat ikusiz, PBL, POI eta horrelako ekintzak zabaltzen ari dela ikastetxe askotan, badaude beste proiektuak ere, dago enpresa virtuala, daude enpresa simulatuak, daude beste proiektu, beste hainbat ikastetxetan, PBL izenaz dutena, baina proiektua lantzen dituztenak. Gure helburua da proiektu horietatiken gauz hoberenak hartu eta eredu bat egitea. Eredu bat egin kokatuz etorkizuneko gela batetan. Zetea azken finean, gela baten emango da, edo ez. Hemendik 15 urteak gela kongo dira? Edo ez. Orduan, gaur egun dauzkagu hainbat esperientzia, hainbat proiektu, lantzen ari geranak ikastetxetan, eta ikusi dugu bezala esperientzia batzuk aplikatzen ari gara. Ikuste ditugu etorkizuneko aldakutza batzuk. Internetek izugarrizko aldaketa ekarriko ditu, dakaski gaur egun. Komunikazioak eta bazkarragoa dira. Gaur egun ez dugu ikusi egingo, o ez dakigu, nundino joan daiteken hemendik 5 urteko teknologia. Zergatik, gaur egun 73 egunetan aldatzen da ezagumena. 73 egunetan. Hoi analistak zaten dute, ez dugu asmatu. Orduan, ze planteatzen dugu guk etorkizunerako? Hau, ohandik da aurre proiektu bat, non lantzen ari geran teknikako zuzendaritzan, non dauden koordinatzaileak, bai teknologia arloetakoak, bai TIC, IKT, TIC eta IKT eta e-learning arlokoak, gestio arlokoak eta didaktikan lantzen ari dan jendea ere. Oraindik aurre proposamen da, gure ideia da, datorren ikasturte honetan reflexio zabal bat egitea, non hainbat jendekin, proiektu lantzen ari jendekin, eduki ezagun struktura bat guneka estrukturatu zen bezalaxe bere egunean, eta gaur egun proiektu hori zabaltzen ari da Lanbide Heziketako zuzendari ikastetxe guztietan, hori bera egin nahiko genuke horrelako proiektuekin. Baina pizka bat zentraturik proiektu integratu bezala. Ez proiektu bakarrikan sartuko dena esperientzietan. Hori lotu behar dugu hainbat teknologi berriekin, ze ekarpena edukiko duen, nola ze influentziuko duen arlo honetan. Alde bati teknikan dauzkagu hainbat talde bat IKT izena duena, non dauden ikastetxetako dinamizatzaileak, TIC dinamizatzaileak, horik lantzen ari da gelan ze teknologia berri landuarko genituen. Bestaldetik dauzkagu hainbat esperientzia, eskeneko 2 urtetan hainbat ekitalde hon dira, bai PBL, bai POI, horrelako proiektuetaz. Orduan horren behar dugu proiektu integratu bat. Gure helburua da reflexio bat irikitzea ikasturte honetan, non euki izagun eredu bat. Eta eredu hori izan daitekeen bere teoria, bere filosofia eta bere egin beharrekin, eta dauzkagun esperientzi guztietatik gauz hoberenak hartu, eta gero hori zabaldu beste ikastetxe guztietara. Sistema bat egin beste guztiak zabaltzeko. Teknikan egin beharretakoa da, bat, sarean lan egitea, horregatik baita ere IMH-ko eta saren gaude beste ikastetxeekin, 2, esperientzi guzti horietatik didaktifikatzea, definitzea, eta 3, transferentzia egitea. Eta proiektuetan jarraitzea. Nola planteatzen dugu etorkizuneko gela hau? Hemen hainbat faktore kritiko hongo dira. Adibidez, gestiokoak,
egongo dira baita ere legalak, definitu beharko da, olako esperientzi bat guneka egintzen bezalaxe norma bat izan behar duen, edo dekretu baten bidez egingo dan, edo nola egingo dan. Zer ikusi handia dute teknologi berriek eta telebista edukatiboa? 2010an telebista analogikoa izkutatu egiten da. Eta atzo planteatzen duen bezalaxe, Donostian, bertsa teknologiko hori murriztu alizateko 33 urtetik 50 urte bitartean, telebista izango da etorkizuna, eta ez internet. Zaten dute, bertsa teknologiko hori internetek murriztuko duela 10 eta 20 urte bitarteko, 30 urte bitarteko jendearen zat. Baina, hemen daude jende guztiok, eta edozein langile, hor datoskigu izugarrizko posibilitateak, telebistak batez ere bultzatuko dituenak, jendea formatu ala izateko. Erabili beharko ditugu sistema horiek ere. Didaktikan, hainbat proiektu ibiltzen direnak, teknologiak eta baita ere fizikoak. Gela nolako izan behar du. Enez gehi luzatuko, horreko haustan. Orduan, planteatu dukagu, proiektua bezala. Etorkizuneko gela bat, nolako izan beharko litzeke. Hor daude fase batzuk, planteatu ditugunaz, 6-7an planteatzen dugu, fase honetan plana egin eta bizkar reflexio seri bat egitea, bigarrenean proiektua hastea, hirugarrenean beste proiektu daudenak martxan daudela, noski. Baina guazen proiektu integratu bat egitea, helburu horrekin gabiz behintzat. Hirugarren fasean planifikazio eskolar bat emarko da, eta despliegea baita ere. Nola planteatzen ditugu gelak? Gaur egun, daukagun gela hori, nola izango litzeken hemen 15 urtea. Ikusten zuen bezalaxe, hemen 15 urtea oso difuminatu dago. Badaude analista planteatzen dutenak nola izango da etorkizuneko gela hori ere. Baina, oraindik ez gea prest ikusten diseinatzeko noraino iritzik intezken. Baina badaude ideak, badaude bideak, eta definitzen ari dira analistak nola izango litzeken gela hori. Orduan gu planteatzen duguna gaur egun, dagoen gela berezi bat, gela etorkizuneko gela bat, dauzkala hainbat gauz, ez? Adibidez, dauka bere normatiba, dauka bere ikastetxea, bere printzipioekin, bere normakin, dauka bere gela, normalki lanbide heziketako ikastetxeak oso ondo ekipatu daude teknologikoki, gela guztiako gehienak internet akzeso dute, arazo txikio daukagu, erabiltzen ditugun software guztiak kodigo propietario direla. Eta horren ezagumena ez dagoela ikastetxean. Hori buelta bat eman diegu. Baina iruditzen zaigu teknologi berriek bakarrik balio dutela reforzatzeko daukagun sistema tradizionala. Kasu askotan. Eta ordenagailua erabiltzen dela arbela edo arkatzaren luzapen bat bezala. Ordan hori buelta bat eman diegu eta pizka bat definitu behar dugu bertan egin daitezkeen esperientziak ikusitu bezala PBL, POI eta horiek lotuta proiektu integratu bat egitea datorren 5 urtetarako. Orduan, konbidapena irikitak gelditzen da, jendearentzat proiektu honetan parte hartzeko, gu bintzat oraingoz lanbide heziketara bultzatu nahi dugu. Baina, galdu gabe etorkizuna izan daiteken gela hori. Zergatik izaten dute, hemen 15 urtea, gelarik ez dela egongo. Ez dakit, nik zalantzazko ditut, baina virtualki gauza asko egingo direla. Pantalla virtuala, teklatu virtualak, egongo direla, hainbat elementu izugarri aurkeztu ditutenak. Eta gure ikasleak ere, teknologi berri horietan landu behar ditugu, teknologi berri horiek landu behar ditugu gure geletan, zergatik etorkizuneko langilea prestatzen ari gara. Ez dut eduki behar bakarrikan kompetentziak ekipoan lan egiteko, proiektuek lantzeko, baizik eta beste teknologia hauek landu beharko dituzte, informazio bilatu beharko dute dozen lekuetan, gauza lantzeko pixka bat definitu beharko nuke horrelako zea bat. Zein dira protagonistak proiektu honetan? Baita ere sartu hartuko sozio-teknologikoekin, ia itxiten nahi gea hainbat enpresakin, parte hartuko lutekenak proiektu honetan, eta proiektu orokor bat egiteko. Oan izatu duzen bezalaxe lehen urratzak ematen ari gara. Eta preproiektu baten dago, non asmoa dugun
ondo eztabaidatu ondoren teknikan zabaldu beste jendeari eta hor aportazioak eginez, eredu bat egiteko gaian, IMH estatu enplatazio pizka bat, pedagogikoki landu hori eta proiektu hori aurrea eta ezagun, eta euki ezagun gunek abezalako proiektu bat, eredu bat, Euskadin aplikatzeko hainbat ikastetxetan. Honekin, konbidapena luzatzen berriro, parte hartzea olako proiektuetan, eta badakizuten non gauden. Honen laburpena, nahi izan ezkeo, daukazue zintzilikatuta teknikako web horrian, hemen formakuntza arloan, horrengo dira ponentzietan, eventu eta kursuetan, horrengo ponentzietan dago. Espazio teknoedukatibo dituko diogu, zeratik gela izango da? Bale, mila esker, entzutegatik, eta